www.lacacha.info. Ehunka lagun bildu dira Iruñan atzeteren aurkako gizakatean. Atzete gelditu sustrai eta ekologistak martxan ditutako mobilizazioak Nafarroko 70 eragileen babesa jaso du. AHT ekonomikoki, sozialki eta ingugiroan sortuko dituen arazoetaz ohartu eta proiektu honen atzean dauden interes ekonomiko eta politikoak salatu dituzte. Gero eta zalantza gehiago daude Euskal Herrian sekula egineko inbertsio handienaren gainean. Bultzatzaile buru gogorrei errealitatea ikusten uzten ez diena. Paris eta Madrilekin loturarik ez dauka. Eta gainera, Bilbo, Gasteiz eta Donosti artean aurreikusitako denborak gero eta handiagoak dira. Autoen eta autobusen ia parean egoteraino. Maia bereko zentzugabekeria ikus dezakegun Nafarroan. Inondik inora ez doan HT eraikitzen ari baitira. Aragoierekin eta EAerekin loturarik ez duena. Benetako HT txutxu beldurgarria. Porrote egin duen porlanaren politikaren irudia. Porrot horren adierazle nagusienak Los Arcoseko zirkuitua eta Nafarro arena direlarik. Estrategikotzat jotzen zuten proiektu honek ez duela bultzada ekonomikoa handia ekarri eta eraikuntzan ustelkeria kasuak daudela salatu dute. Diru sauketa horren erantzuleak UPN, PP eta PSN ez daukate inongo arazorik urtero aurrekontuen zati handi bat obra honetara bideratzeko. Badakite diru hori maileguan eskatu behar dela eta gero zor handiagoa pilatzen dutela eskuetan dituzten gobernuen gainean. Aldi berean gainera, esaten digute ez dagoela diruri gizarte zerbitzuetarako eta kultura eta ekonomiako bestelako arloetarako. No, André, que alta velocidad! No, André, que alta velocidad! Maiatzeko autoeskundeen ondoren osatuko den gobernu berriari eskaera zehatza egin diote. Zentzutasuna gailendu dadila eskatzen dugu. HT berehala geldi dezatela eskatuko diegu. Hey! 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 H